Ai, ama, baina zekartzen mitiko dakazu, noizkua da argazki hau. 34 urte ditu argazki horrek. Ia, nia. Eta honek 33 irratsaioan pasa dizkiate. Ona, eta nuntza biltza hemen. Hemen egin nuen Japoneko munduko txapelketan presentazioa. Eta nola, guantxin, nola itzin behar zantzen duen? Bueno, jarri ziguten interprete bat, 3 egun eta horre... Kasi behar zantzen duen? Bueno, ai, ama, goatzezea zerbait? Gutxi, baina zerbait ateratzen zait hori inguru hortan. Eta hau berdina da munduko txapelketanan, Espainia selekzioarekin da eginda, eta hemen... Ainhoa Ostolaza, aintzindaria izan da txirrindularitzan, eta gaur, hau danoa kontatuko dugu, zukaldatzen duen bitartian, ez da? Osan da. Eta bostekoa. Zezaio eharra datorren. Kaixo lagunak, eguerdion, hementxe gaude, platoa sartu geha, bakizue, udazkena etorri da, eta gu hemen, aterpea. Bueno, hementxe gaude, gaur Ainhoa Ostolazakin zukaldatuko deu, eta txirrindulari oia zea, baino etzea txirrindulari mundutikan jaitsi, ez da? Bueno, bueltatu inaiz urte asko ondore, orain. Eta, badaki federazioan ibiltzen zehara, esatari bezala ere bai. Piskat, aber gaigean emakumeak kirolontean piskat aurrera ogora eramateko, ez? Eta ikusi gaitzaten, ibiltzen gerala eta hor gaudela, baita. Ze ona, zuen indarra, biharrezko izatea egila zan, eta bueno, zukalden zemuz moldatze zea. Bueno, ez naiz oso ona, baina beti defendatu nahi bai seme alabekin, bai tabernatxo batean pintxoekin eta gauzekin, eta zerbait bai. Zerbait dakina esateuna asko jakiteu normalen. Eta gaur, elkarrekin ingo deu, tofu glaseatua, potxa batzukin eta tirabeke batzuk lagungarri bezala. Ongi? Oso. Oso ongi. Adi lagunak txirrinduan ibiliko behata. Bueno, lagunak, eta Ainhoa, garatuko izuz pausuz nundi noa ebiliko gea, bale? Ados. Bueno, tofua glaseatzeko ingo deuna da, lehendabizi tofua zukatu, aldeun urdanak endu, gero ingo deuna da, laukitxotan eta lapikon tostatu ingo ditugu. Ateako ditugu, eta bertan ingo deuna da, hemen dakau, tipulin txinatarra, batzui freskoakin baleko izango zan, gio dakau jengibria eta baratzuria. Ingo ditugu mostu eta salteatu lapiko hortan ja tofua tostatu deuna. Behin, hoi gorritze zaigunian pixkat, ingo deuna da, hemen dakau soja, mirina, sesamo olilua, ura, azukre eta piper beltza, ingo deu dena nastu eta barazki gainea bota. Pare bat minutu okiko ditugu eta tofuak barruan sartuko ditugu glaseatzea. Eta hori ja kanpon utziko ditugu. Gero, hori izangoa bakarrikan, gure babarrunan gainen jartzeko. Potxak, kasu honetan, bale? Haze gogoa jateko, ez da? Bueno, potxak iteko erraz ingo deu. Lapiko baten jarriko deuna da potxak, urakin, piperra txortenak endu eta erditin moztuta sartu, tomate ere bai txortenak enduko jau eta bertan sartuko ditugu, ondo egosita daudenian, ingo deuna da barazki katea, birrindu eta barroa sartu loditasun puntxo hori hartzeko. Eta bukatzeko, ingo deuna da, hor tirabeke batzu dazkau, ingo ditugu egosi uretan, eskaldatu txiki bat, sartu eta tea, hola, aldente utziko ditugu, eta gero lagako ditugu gatza pixkatekin, plateran gainen jartzeko. Dekorazio. Dekorazio mobon eta elikagaia ere bai. Bueno, eta hau esan da, martxan jarriko gea, behitu, zu lagunduko jazu, hau ingo deuna da. Pixka txortenak endu, hemendik bai, eta txikitu ingo deu, prejitzen jartzeko, bale? Ningo gotena da lehendabiziko eta behin, tofu azukatu eta xigortzen hasiko naiz, bale? Bueno, eta hau esan da, mingaina eman berdio bai, bale? Bueno, ningo gotena da, lapiko katea, autofuntzako, eta beste hau gero babarruna martxan jartzeko. Bueno, aitzindaria izan zera, esan diazu argazkian, oain dela 34 urteko argazki badala, eta nola izan zian hasiera orain? Nola da aintzindari izatea kirol baten? Orain uste jabetzen ari naizela aintzindari hitz hori, ez? Zeren garai hartan eta adin horrekin, 15 urtekin junitzen
lehendabiziko atzerriko irtera, eta argazki hori, 34 urte dituna, 16 urte egin berriak, ez? Jope, 16 urte. Bale, ate, itu kontua, ja 50 urte indituzu Ez orduan, ditut egin. Horrendik ez. Urtearen bukaera. Berrogeita danak. Ni naiz, behitu, fetxa kuriosoa daka nire urte betetzea. Nik Karreo Blanko, hiltzan egunekoa, eta eguna, eta ordu pare bat, beranduago jaiotakoa naiz. Vale, hortxe fetxan. Abendu, haindik hilabetze batu geratzen zaizkit, eh? Vale, ondo, aprobetxatu. Baina, bueno, 50 osasun horrekin ondo hartutakoak izango dira, ez da? Bai, gusta, egia da adinari ez diotela garrantzia handirik ematen. Adina buruan daula esatuko gaina, ez da? Bai, hori da. Egia da, normeak. Bueno, eta nondik nua ibili zinean, zein izan zian lorpenak, kontatu pixkat. Hasiera izan zen pixka frenetikoa, Osea, izan zen etxera hemen entrenatzen ari izan selezioa. Bai. Eta ni entrenamentu batera eraman inunera belodroma, eta antzeola selezioa, badirudi entrenatzen denbora hartu zidatela. Eta denborak onak ziralakoan, munduko txapelketara zijoaztela selezioa, eta naukan pasaportea, eta bisado bat egiteko, eta ez dakit zer. Hoidana konpondu genitugun, eta Federazio Baskarekin ginduazen lehendabiziko Espainiako txapelketara, garai hartan, hemen Euskal Herritikan, emakume asko, hasierak nigo goratzen ditut, orain ere emakumea, kantitatea falta zaigu, baina badago zerbait ez, estatalki. Eta holaxe, derrepente eraman dinduten, Moskura, Espainiako txapelketa Melillan korritu ondoren, selezioakin autobusakin daan, esan ziaten, zu Madrida zuaz, ez da, selezioakin. Hartu abioia eta Madrid aldea, eta horraz izan dere bidaia, Moskura, munduko txapelketara, nobeda, ze gertatu zela, derrepente, 3. geratu nintzala munduko txapelketan. Domina eta guzti etorri zinean. Eta guzti hori da. Eta hori izan zen oso sinesgaitza hasiera baten, adin hortan, atera, Espainiako txapelketa batea, handika mundialea, eta, esperientzi polita, nahizta ume izan. Gaur egun, bakigu igual Moskura jun, eta algandak hau sare sozialetan o internet bidez, bakigu nola da, nola dijoaz, baina gai hartan asko izango zen sorpresa bat bestian atzetik, ez da? Etxera ditzeko ja komerik, ez da? Hombre, cobro revertido, sin más 34 hain denak dakigu, baino garai hartan, ostras, bai. Etzan erresa, ez da? Eta ume bat zehala, eta gurasok ere bai azkenean, uste zaituzte juten, baino nora gaur ni guraso izan dezu, ostras, noa jungo da, hau gaina zeinekin dijoazte. Eta 16 urte txokin, leheno iaia heldu eintzina, baina gaur egun goain dugu umetxo batzuk ega, ez da? Gaur egunekoa. Bai, desberdina nik uste joera federazio aldetik eta guain lanketari naizela gaztekin eta kadete, juvenil eta ume maietan, egia da gazten beraien jarrera, edukazioa izateko formak ere asko aldatzen ari dirala gaur egunean, telefonoa dala eta ez dala eta sare sozialak. Eta hori landu pixka bat ez, kirola egitea garrantzitsua dala bizitzarako eta azkenean bizimoduan ere guk izan genuen disiplinarekin ez, erakusten dizu eramatea bizitza beti organizatua o bestera batea, ez? Disiplinatua, gaina puri-purian ibiltzeko eta gorgoian eta domina lortzeko ezintzia despistatu, ez da? Lehendabiziko etorri zen hola... Sorpresa bezala? Baina gero izan genuen urte pare bat jardun ginela Barcelona 92ako prestatzen. Bai. Hauekin goitugu lehendabizi salteatuko eta hau. Eta gero utziko ditugu behitu, horiek utziko dituzu hemen platertxo batian ja prestatuta, eta behin dazkatenian listo, guain ingozu bat, gero dana bokotako ditut. Hau organikoa botako deu, eta ingozuna da hoin emendikan, lau ale baratzori zuritu, eta ere bai xigortu, bale? Eta esaiten zinean, Barcelona 92, ez da? Bai. Eta ze gertatu zan hor? Bueno, hua izan zan, egia esan, gaur igual jabetzen naiz momentu bizitu genuen, ez? Barcelona 92eko garaia ua. Hasi ginean, entrenamentuak, ruso batzuk ekarri zituzten, bai errepiderako eta bai pistarako. Zer modalitetan ibiltze zinean, hau gaztizutela galdetu jendia jakiteko? Gaztetan denetik ginuen, juveniletan ere Espainiako txapelketa izan errepidean, baina nire gorputza eta nire izateko fisikoarekin da, ni iritxera batean, sprint batean, edo hor ondo moldatzen nintzen, ez?
gorputzez handian itzan, eta esplosiboa, vale. Hor iritsi azkeneko momentuan, gogotxu ez, dana irabazteko intentzioakin. Baina iritsi bertzan, aldapak pasein bertzian. Eta hor, errepidean, lagunak ditudanak, Ainhoa Artolazabal, Josune Gorostibi, eta hori danak, karreteran ere bere puntua zakaten, eta oso txirrendulari onak ziren bere garaian, aintzindariak ez, baina erreferente handirik gabe. Eta adibidez, hemengo jende asko jute zinaten, edo gehiago zina kanpoko jende gehiago zan, edo... Bueno, mundial batzutan azkenean mundu guztitati dator, eta urtero herritako oneneak ez. Baina atzerrian beti Frantzia, Holanda, Belgika, Herberak inguru horiek beti izan dituzte oso gaur egunean ere, bai, ez? Gumaino pixkat aurreatu gobilidia, histori horrekin? Bai, eta ez dakite emakumea ere aurreatutagoa dagoen hor, o bertan daukaten ohitura bizikletan jarduteko egunero eta hirietan, Claro. Zauztarrak igual dakau pixkat ohitura gehiago bizikletan ibiltzeko, ez da? Kostalden da. Eta Tolosan da ingurun lauagoa. Dianak, ez da? Bai. Beitu hori da gauza bat gustatuko litzailakena lantzea, ez? Olako tokietan, badaude emakumeak adinezkoak, bizikletan jardungo liraktekenak, baino ez dakitenak. Eta ari naiz pixka lan hortan federazio aldetikanea kurtso txikiren bat, irtera batzuk egin, 45 plus adibidez deituko nioke, baina hori erakutsi bizikletan jarduten, paseoko batekin, bidegorrietan, eta horrelako tokietan, bizikleta erresteko eta erakusteko, ez, gogotxu dauden emakume horiei animatzeko. Bueno, eta gogoak ingelditu nahiz ni guain izan dezuela gogotxu, zein dan ibiltze zinean modalitatea, esan diazu esplosiba sinala, esan diazu sprinterra o zeo-zeola, baina zehazki modalitatea ez diazu esan. Ni munduko txapelketa juten izenean persekuzioa egin nuen. Persekuzioa? Bai, juveniletan, 2 kilometro zian, jartzen da bat alde batean eta bestean, eta denborarekin dihoa. Orduan bikoteka izaten da? Bat metan eta beste kontrametan, eta era horta jokatzen da modalidade bat. Garai artean zeuden 2 modalidade. Persekuzioa, velozidadea eta puntuazioa. Gaur ja modalidade askozaz gehiago sortu dira, eta baita mutilen modalidadeak guk ez genitugunak, orain ere berdintasun horta iristen nahi gea, ez? Beste era batea, kilometroak eta desberdinak dira, baina, bueno... Hau belodromon barron, ez da? Kontatzen nahi zeana. Edo kanpone baita zen. Dana belodromoan. Aurten ingen urte hasieran nazioarteko proba bat, hemen. Bere garaian 6 orduak egiten zian festa moduan, eta era hortan ere erakustezan pistan nola jarduten zanez. Eta iazko aurtengo urtean, urtarrian, egin dugu, hasiera bat, urtero pixka bat erakusteko, ez? Belodromoan ze konkurs, ze mailatako modalidadea dauden, nola korritzen dian, eta ikusteko aukeran behintzat urtean behin, ez? Eta ea hori sakontzen dugun, eta pixkanaka horren urtako ere egiten dugun, eta hori ikusten dira gaur egunean dauden modalitateak. Velozidadea, keirina, esprinakin... Zertan datza keirina, Hori da, velozidadean, baino izaten da, motoaren atzean jartzen dira 6 bat, motoak emateitu 2 buelta beroketa moduan, eta gero askatzen dituzte, eta 6 horiek bereien artean, esprinan jokatzen dute azkenekoa, eta sailkatzen dira, iten dute klasifikazio bat moduan, eta azkenean, azkeneko 6 honenak, o 4 honenak, esprina jokatzen dute, batez ere esplosiboa, zulen esan dezun bezala, ez? Esplosiboa, ez da? Eta hori zure garaien itezen dune bai, ez? Nire garaitik gaur egunean... Pena, bestela horre zeo zein gozen une bai, ez da? Baina, neska gehiokin egoteko aukera behar bada, ez? Garai hartan bakarrik egoten itzan, edo eta beste lagun batekin, Nuria Florenziokin, baina emakume moduan, 9, 10, 11 mutilen tartean gu bakarrik jarduten ginean, honi bakarrik denbora askoan, eta hori ere azkenean ere... Gogorraitea igual, ez da? Bakarda hori adin hortan, baina, bueno, tokatu ziren garaiak izan ziren. Gaur egunean bestera batea egia da, eta oberuntu bat zela, ez? Bai, ez horion ez oberun, baina guen dikan desenteak gago betzeko, ez da? Bai, bueno. Bueno, hemen txek, geldituko gea, tofo markatzen, ingo deuna da, haure bai, hause bezala utzi, gero barazki botako ditugu, eta gero esan deun nasketa. Potxak martxan jarritugu, irekiten hasiko eta hemen
1 minutu beharko ditue, eta egunerokotasunera bueltatzeko, nola udan nahiko astoratuta ibiltze gean, Ane Otegik emango izu gomendio ehar batzuk, menu eharrak prestatzeko. Kaixo denoi, ni Ane Otegi naiz, osoa sukaldaritzatik, eta gaur Biziolan gaude, Lazkaon. Zertarako, aste guztiko elikadura sistema bat antolatzeko. Goazen sukaldera. Biziola elikadura kooperatiba bat da. Beste elikadura kooperatiban antzera, oinarria agroekologian dauka. Eta horrek ze esan nahi du, agroekologia oinarri daukan enean, bertan dauzkagun ekoizleak, mota hortara ekoiztera sustatzen ditu. Horrek ze esan nahi du, garaian garaikoa eta bertakotasuna bultzatzen duela une oro. Aste guztiko elikadura sistema hori osatzeko, erabiliko ditugun produktuak, bertan edukiko ditugunak dira. Hau da, udazken garaian dauzkagun elikagaiak. Gure aste guztiko elikadura sistema montatzeko formula hau erabiliko dugu. Plateraren erdia barazkiz eta frutaz osaturik egon behar du. Plater baten laurdenak karbohidratoz. Eta plateraren beste laurdenak proteinaz. Goazen ikustera zeintzuk diren elikagai multzo nagusienak. Plateraren erdiak barazkia izan behar du, ala fruta. Normalean, barazkiak izan daitezke era askotarikoak. Guk, astean zehar erabiliko ditugunak, entxaladatarako ostoak izango dira. Hauek aldez aurretik garbitu eta ontziratuta gorde ditzazkegu. Barazkiak prestatzeko modu asko dauzkazute. Errezenateko bat zein da, labera jartzea. Erretiluak barazki multzo pilo batez bete, olioztatu, gatzarekin igurtzi eta 180 gradutara bigundu arte eduki. Eta frutak ere baditugu. Frutak eta letxugak barazki gordina jango degula ziurtarazten digute. Hori oso garrantzitsua da vitaminak edukitzeko. Labore mota asko dauzkagu. Guk orokorrean arroz txuria eta pasta erabiltzen ditugu. Baina baditugu beste 1000 labore eta osoak diren laboreak dira gainera. Eta hemen dauzkagu arta txikia, arto beltza, edo arroz integrala. Farinazeoak, patata oso gustoko daukagu, eta barra-barra daukagu Araban bertan. Boniato ere bada, batata edo bestelako tuberkulu batzuk. Osasuntsuak dira, beti ere, beraien prestaketa osasuntsua bada. Hauek adibidez, egosita daude, eta ikusten dezute oso ondo mantentzen direla. Adibidez, azalarekin, hozkailuan, 5 egun lasai asko. Ohikoen erabiltzen ditugun proteinak, animali proteinak dira. Denak zoragarriak, itsasokoak edo lurrekoak. Baina badira beste hainbat proteina, plater orekatu batean oso interesgarriak direnak. Hoiek adibidez, lekaleak dira. Plater adibide batekin hasiko gara. Gaurkoan, txanpiñoiak proteina bezala erabiliko ditugu garbantzuekin batera. Hortarako, moztu, eta orain txanpiñoiak zartagi hotzean itzalduta jarriko ditugu. Orain zartagia piztuko dugu eta topera jarriko dugu. Eta olioa. Olioa beti, oliba virgen extra. Orain txanpiñoiak pixka bat gorritu egingo ditugu. Eta gorritutakoan garbantzuak ipiniko dizkiogu. Jakin, ontxoek aminoazido eta mineral ikeragarri pila dauzkatela. Eta vitaminak dira, bai? Txanpiñoiak, baina aukeran hobe, ontxoak adibidez, edo gibelurdinak balin badauzkazute. Belar mota ikeragarri pila dauzkagu baita ere, eta denek daukate balioren bat. Hemen, oregano pikin bat botatzen ari naiz. Zaporea potentziatzen dute, eta horrela gatz gutxiago erabili dezakezute. Barazkiak ipintzeko ordua. Laborea arroza izan daiteke, pasta, beste edozein arta txiki, edo gustoko dizuena. Eta azkenik entxalada montatuko dugu.
Eta bukatzeko guk txukruta erabiliko dugu. Txukruta elikagai hartzitu bat da. Eta hartzituak garrantzi berezia daukate gure digestioko organo guztientzako, bai? Mikrobiota intestinala deitzen zaiona. Hauxe da gure gaurko plater osoa. Horrelako errezeta gehiago nahi izan ezkero, jarrai gaitzazute Instagrameko kontuan. Osoa cooking. Gogoratu, sukaldea irekia da. Etxean daukazutenarekin, zuek gustoko dezuten guztiarekin, erreza da osasuntxu sukaldatzea. Piztu sukaldea. Ai, ama, ane, ze gomendio onak eman dituzun, eta ez da hain zaila ondo antolatzea, ez da? Denboa hartu behar da. Denboa eta ohiturak. Hori da, ohiturak, denboa, eta azkenian hori da elikadura, bakio indartsuago duteko, urrengo hastian errexago egiteko, ez da? Hori da. Bestela gaude beti negauta. Bueno, lagunak, kasuin, eta gugurian jarraituko dugu. Hemen txenduna da, tofu guztikatea, inbiar deuna da, behitu, hau xerratu izkiazu, prehitzeko, eta ni jengibre zuritukoet, ebai txikitu ingo dugu, dena batea hementxe gorritzeko, bale? Bueno, taldi betian, jarraitu erdu mingainei ematen, eta kontatu pixka federazioan zindan zure eginkizuna, ze gauz egiten zue? Bueno, niko hain urtebete ingo dut teknikari bezala, emakumeena, eta pixka bat da berpiztea emakumeen txirrindulari itzan, beraien aktibidadeak, egitaragoak, lagundu, beraiekin elkartu eta pixka bat karrera eta eraman, atzerrira, bai Frantzira, aurten ez dugu aukera izan, baina Portugalen izan du geha lehendabiziko aldiz federazioakin nagoenetikan, eta beraekin lan hori pixka bat egin, egoteko, bueno, kalean ikusi gaitzaten, ez, karreretan, eta emakumeak ere mutila bezala korritzen duela, eta aukera berdina dituztela, eta orduan federazio aldetikan, lan hortan, ez? Nunda osulo gehiena, nula hundu behar dezue gehien? Jo, horre, emakumetan bado, behin juveniletatik aurrea, zulo txiki bat, ez dakit, emakume bezala, bizimodua planteatzen degula ikasketekin, edo egoera ere. Bai, baina egia da azkenean, behin sud 23 edo gorakazoa zela, emakumentzako ez daude egiturak hemen korritu eta jarduteko, ez? Kanpora joan behar da atzerrira. Eta orduan, federazio aldetik eta instituzioen aldetik da, hori pixka bat nahi degun landu, baina... Eta zein da helburua? Atzerrira gehiago eramatiak gehiago ibilializateko edo atzerriko historioiek bertara ekartzia? Bueno, hori da lanean pixka bat denetikan, ez? Atzerrikoak hona ekarri, Euskal Itzulia ere sortu zen, oin dela urte pare bat, hori mantendu, beraien nivelak eta nola korritzen duten eta zer egiten duten da hori hona ekartzea oso interesgarri da beraiek ikusi dezaten, porque kanpora juteko aukera ematen diezu 6, 7 o batzutan 2 ekipotxo, baina honek hartzea egokiena izango ditzake. Eta gaina horrondarrak eta moitzeko eta jendien txitxaren moitzeko bertan gertatzen dian ian gauzak, bazkenian erresago... Aurten turra gertatu dan bezala, ez? Azkenien txitxaren moitzizkizu, txirrildundurari bilakatu nahi dezu, eta jendea eta umeak ere... bizualki ikusten dute, eta neskak, eta orduan hori ikusi ezkeo, eta izan de, nik ere hori egin dezaket, ez da? Animatu nahi dut, egin berdet. Alde hortatik federazioak dakagun ekipoa... Orduan esatezu hor pixka txintxilikan gelditzen diala, 16 urtetatikan, pixka torria... Pixka 18. Hor ikasketa, batxillergoa, ikasketekin jardun daiteke bizikletan, ezin de jardun jarraipen bat izan dezaket, eta nesketan, erreferente horiek hor ez dazkagu, salto handia dago gero internazionalki, eta orduan berandientzako ere ez izatea aukera maila berdinean. Claro, de repente ustezu, 18 urte askazu, eta ja zaude gorenenekin lehiatzen, eta orduan ja pixkar gelditzea. Saltoa izugarria da. Koska hundila da. Eta mutiletan beste jarduera badago, eta pixka bat hori landu ez, nola tarte hortan, eman aukera neskak bere ikasketak eta internazionalki... Eta hori salto hori zedan, badakitz igual txirrindularien aurrena afizionatuta egiten du salto eta gero salto eta afizionatu hori faltako zan, ez da? Gaur egunean mutiletan ere gertatzen ari da, Pogatzar, Renkon, hauek de repente juveniletetik horren onak datozte, eta
irutzen zaigu federazio aldetikan ere gazteak bere momentuak izan behar ditula, eta pausoa pixkanak... Ja, emateko ez bazu, salto hori 17-18 urtekin ja bertan geratzen zela, baina batzuk 21 batekin iten du, 22-kin, 24-kin. Hori da, gaur ematen du ja... Adin badagola hor... Bai, futbolen da, o beste kiroletan bezala, emateko 17-kin ez bazu debutatu, ja etzea latea ber, ezta? Bai. Baina, bueno, beste kiroletan badaude gauzak, jarraitzeko, gero lortu alizateko, eta hemen txintxilika gelditzen dira, ezta? Eta nada, gero emakume moduan, falta zaiguna da kantitatea. Baitare. Eta hori, eskolartekoekin, eta federazioak, hori ja lantzen dugu, eta hori, azkenean niretzako ere urte... Oso bizkor pasa zait, gauza asko egiteko intenzioakin, eta azkenean pausoak ere eman berdia, txirrik itxarraka esatean bezala, ezta? Bizkanaka ez da dana etortzen, baina... Bai, eman urratzak, baina bertan gelditzia, ezta? Ez alperrikako urratz hori eta berri gueltatuta. Bai, eta egia guztua nabilela jarduera hortan, eta ni bezalako emakume gehiago egongo badia, eta munduan egon dianak pixkanaka ere gero eta gehiago gaude. Bai... Madriden, Bartzelonan, aigea pixka gure postu horiek hartzen, guretzako gu geuk lan egiteko, emakume moduan. Zuek adibidez esan dezun bezala hemengo asoziazioak elkartuta daude bai katalanakin, bai egoaldekoakin, edo pixkat konexio gehiago biharko zan. Hori da landu nahi deguna, eta gure artean ezagutzen degea, eta azkenean bada nazioa organizatzen badia Kopa Espainia o bueltan bat, asteburu batean biak batera topatzea, ez? Azkenean... Ezin bateak gun, bestian, hemen jende gutxi, hemen ebai, eta azkenian dana erdizka. Moentxe esan. Holaxe dago. Eta, gauza horiek landu ematen dute gauza txikiak, baina dena koordinatzea eta gauzak urte batetik bestea aldarketak oso pixkanaka etortzen dira. Baina, Baina hor zaude etortako, buru belarri eta bai joa pixkanaka. Bai, hori da. Zer gauza gehiago, baki guen jungo gea esatari modun ibiltzen zean bezala. Baki torre esatari moduan, horri ja abesten bezala itzen bihar da, ez da erresa, ez da? Ez, eta gara zer esanak, ez, azkenean entzuleak, denetik galdetzeu eta dana jakin nahi ditu, baina mikrofonoaren atzean hori lantzea, nik artista batzu dauzkat ondoan, Bai, laguntza izue asko. Astarlotza, Eugenio ez da, hartzen du velozidadea, egia da. Uste izue itzeiten, uste izue. Bai, eta gero izugarrizkoa Paulaza, horrek bizita oso abitu hor argazki biteko batean. Bai. Bera argazki bat dago Bizkarrez, 33 urte, Euskadiko 6 ordutan, ordun ari zan irratsaioetan, eta hor zebilen bere lan hoiekin, ez da? Eta egia da... Zertan ibilizea dibez esatari bezala? Turren bakit ibilizeala? Bai, hemen emakumearen behar horrekin, kiroletan, mintzalagun bezala, neska behar zutela, eta hasiera ematen esan duen, baina nik hori ez dakit. Naiz bertxolaia. Ez naiz isilik egoten, iztuna naiz. Baina, karo, irratsaioan jende asko kentzute zaitu, eta azkenean, ez dakit esan dezu, no? Eta gertera bat izan duet, alde batetikan bizikletak ze garestiak dira, ze dirutza balio duten, profesionalak zenba gauza dituzten, eta zenba behar dagoen behan, kadete umeen maietan, diru laguntzangatik eta instituzioengatik, bestela profesionalak ematen dute diru guztia, lan gertatzen eran, desberdintasun batzukin, baina antzeko parecido. Eta adibidez, Euskadi Irratian ibiltzen zea, ez da? Bai, Euskadi Irratian. Itzulia egin duen, zurra, eta... Alko altzen unien adibidez, iesaldi baten simulakro bat. Bai, horrelako... Nahi azkenea, Paulazek ematen dira nada, hitza, hau nola... Ordu nik emango izutitza, bale? Bai, baina, hasiera baten ez nintzen ikusten, gaur egunean, ez dakit, urrengo urterako fitxaje izango naiz, Bai, seguru baietz. Hasten ari naiz, eta hori da. Emakume aldetatik, gero eta gehiago ere badaude, ekipoetan, masajista diala, elikagaian, bestean, orduan pixkanaka bagoaz, eta hori da behar deguna, ez? Gu gure arteko lanea. Gu gure lanak eta emakumeak aurrera emateko. Setting lauda hemen, abez, ineosekoa egon zan, komentatzen nola turra zejoan, zenbat dijoazten taldian. Ze logistika dakaten, logistika, eta profesionalkei zer ikaragarria, esatezu, utzi
bosten bat behintzat, emakumentzako, behintzat olako gaztentzako, estazio, Nik esaten nuen, bost bizikleta, pare bat gaztentzako batekin gutxixio. Oida, behintzat hor. Izkinak gelditzeian horiek edo, garajian ustitu zuenak atea gabe, eta horiek pasa behintzat. Hori, bitzi pixka bat, Bueno, hemen ikusezu, sigortu dugu, bai barazki txinatarra, baita ere batzuia eta jengibre. Honek izton sustantzia emango jo. Eta hemen dakauna da, soja, sesamolilua, mirina, urpixkat, azukre eta piper beltza bota dugu. Eta guain botako dugu bertara. Eta ingo deuna hemen, golpetxo bat eman, horregatxe, irekiten hastean ian bertara sartuko ditugu tofuak, eta gero utziko ditugu behaiek hor lasai. Golpetxo bat emango jo, eta gero utziko ditugu hor, glaseatzen lasai. Hemen txaber nola di joan hau, behitu hauek egosten nahi dira, pixka gehiago bihar du, baina gero gu erreportaietan trampa pixkatite dugu, eta denboak luzatzitugu, eta indateako ditugu. Bueno, hemen inbihar deuna da, gero gehatzi zaiguna hauek glaseatu eta gero hau ondo birrindu eta krematu pixkat, eta horiek egosi, baino bago hasierrek itxarraka, ondo. Orduan, esperientzia hona izan da esatari bezala, ez da? Bai, bueno, ala esan laik. Hankasartu batzukin da hori, eta momentotan, baina... Hori gaina zuzenekoa da, ez da? Bai, eta gaina gizonezkoena, ez? Orduan, nik nire garaitan ikusten baldin bade zerbait, emakumen turrak eta olakoak dira, eta egia da, mutilena, oikoa dala, ez? Baina beraietaz hitz egitea, ez da berdina jarduten zeanean bezala, Astorlaza beak mundu hortan egon dudala, orain dela urte batzu bezala, o Eugenio zuzendari bezala, ez? Eta Paulaza, bizitza osoa hortan, orduan kontatu dituzte, orain dela 10-15 urte oiko anekdotako Buelte Espainia eta asko pasa dituztelako, eta turrak. Eta zuk adibidez esan dezu txirrindularitzak ibili zinan, oia, txirrindulari oia, gio txirrindutik jetxi zinan, eta guztik desbinkulatu zinan. Esan zen gio guen arte, pixkati ontzea... Ez, bueno, telebistan da beti ikusi, baina vinkulazioaen federazio aldetik eta dukan bezala... Osa, jarraitu ezu txirrindulari afizionatu bezala, baina... Gustoko egiten dezunean... Eta pedalaita eman diozu, mendiko bizikleta, nun baiten, no, estatika, nun baiten ibiltzea. Zerbait egiten, nun, espinina, oain ere bai, eta hori, baina, bueno, bai, oain dela urte pare bat, izan nuen aukera probatzeko bizikleta elektriko bat. Vale, eta trampa horrekin ibiltzen zizien. Aizu, etorri ingo dugu evento bat, etorri zaitez, eta esan baino, naino jumergea, ez getariaino, nolak getariaino. Esaten, nik ez da izan bat urte, ibiltzen naiz, baino, bueltatxon bat, ez? Eta horra, baina hori egun baten ingo zu. Hori barruan dakana bai pixat ez da, Bai, baina urrengoan lanean zaudenean ez, esaten dut, urrengo gunean lanean, eta gero bestean, no, elektrika bat, eizu lenguan, eskaini izen diazun elektrika bat, utziko zen idake proba bat egiteko, probatu nuen, eta bueltako nesan nion zen, balio. Bai, guen ezin normala hartu. Bueno, hemen txegaude, hemen dazkau tofuak glaseatzen, babarrunak martxan, eta gehingo ditugu tirabekiak neskaldatu, plateraratzeko. Eta bitartean jungo gea, leku oso berezi batea, bizi granel. Ikusiko zuen, ze leku eharra, eta oso produktu bereziak erakutziko izkigua. Kaixo Joseba, Eba eta Sonia gara berriro, Barakaldon gaude, bizi granel dendan, eta gaur ezagutuko dituzue produktu hartxituak. Badakizue zer diren? Guazen, barrura! Hemen dauzkagu produktu desberdinak, konbutxak, tamaino diferenteak eta zapore diferenteak, kintxi, txukrut, gazta veganoak, tofu fermentatua, kefir de koko, hauze da no soy mantequilla, gurina bat da, eta hauze da gazta, baina krematxua. Produktu hartxituen onurak asko dira. Batez ere, gure digestioa hobetzeko onak dira, elikagaien asimilaziorako onak dira, mikrobiotaren txako bebai, eta antioxidanteak dira, antiinflamatoriak bebai, eta orokorrean estearen flora hobetzen dute. Hemen asko gomendatzen ditugu eta normalean bere onura probatu ondoren berriro erosten dute.
Seguraski ezagunena konbutxa da. Momentu honetan modan daude. Konbutxa probiotiko hutsa bat da, ongo fermentatua da, te berderekin eta azukrerekin. Baina fermentatu prozesu honetan, ongoak jaten du azukre guztia, iaia azukre guztia. Orduan, edari oso osasungarria da, zeren eta ez dauka iaia azukrerik. Bestaldetik badaukagu kintzia eta txukruta. Produktu hauek azkenean barazki fermentatuak dira. Perfektuak dira ensalada batean jateko, edo arroz batekin, edo ogiarekin, eta beti hotza jan behar da. Hementxe dauzkagu gazta veganoak, kristorenak dira, gure favoritoak dira, fermentuak dira da anakardo fermentatua misorekin. Denda honetan beti paperean datoz edo bestela plastiko konpostagarri batean. Gazta veganoak probiotikoak dira eta alternatiba oso ona da esnearekiko alergikoa bazara. Beste gazta bat daukagu, oso aproposa da ogiarekin jateko. Gazta krematsua da, veganoa da eta konjirekin fermentatua dago. Hauze da gurina bezalakoa, baina ez da gurina, anakardo fermentatua da, badauka ahobe, koko olioa eta gatza. Oso osasutsua da eta fermentatua dagoenez, gure organismoarentzat oso ona da. Tofua fermentatua dago, hemen daukagu ahobe, tipula, baratzuriak, sitake, eta jan dezakezu bebai entsalada batean, arrozarekin, wok batean, tosta batean, nahi duzun bezala. Eta amaitzeko koko kefirra bakarri darama, koko esnea eta fermentuak. Jan dezakezu nahi duzun moduan, agian frutarekin, granola batekin, frutu lehorrekin. Gure helburua da hondakina murriztea eta dieta osasuntsua izan. Granelean erosi, plastikorik gabe, denboraldiko produktuak erosi, ekologikoak, kilometro zero, honetan oinarritzen da gure filosofia. Beno, Joseba, hauze dira gure produktu favoritoak, espero dugu animatzea ona etortzera, ja badakizun on dagoen, Barakaldon, bizi granel denda jasangarria. Agur! Haupa Eba eta haupa Sonia, ze gauza txukunak erakotzitu zuen, eta ze denda eharra, ez da? Dana granelea, dana ekologikoan, bertako ikoizlienak, ezin hobe, ezin hobe. Hori da bidia, eta animatu mundu guztia, olako elikadurakin, etxen ibiltzen, ez da? Dudari gabe. Dudari gabe. Gaur bai. Bueno, inbiar duna, behitu hemen, graziatu zaizkigu hauek, hemen egon dia suba-suba-suan, behitu zeitxura hartu diguen, Gero erabiliko deu tofua jartzeko, barrunan gainean, baina zuku hori ez dugu botako. Gio, igual gauen arroz txurilla eta arroz txurilla goiaraka botatzeko oso-zetako erabili alda, alino gisa. Hemen nindeuna da, ura jarri irekiten, tirabekek eskaldatzeko. Eta hemen inbiar deuna da, esan deukuk hemen magia iten deuna, ja, egosita dazkau babarrunak, eta inbiar deuna da, lagunduko jasuntan, bale, Ainoa? Bai. Ingozuna da, barazkik atera bertara, gero, igual desinte saldatxu dao, ura igual gehitxo bota diot. Ordu ningo deuna da, ontzitxo bajarriko izut, eta urpixkak endingo deu. Gero bihar badu botako jau, bale? Bai. Eta behitu, salda honekin, arroza iteko, eta gero igainetik botatzeko, txapeldun, gaueako gaua. Hemendik hartu salda pixka berta botatzeko. Hemen dazkazu pintzak tomate botatzeko bertara, eta babarrun batzuk eroitzen badia, ez dauko idoika, bale? Gero, gatza puntua jarriko jau, eta listo gaude. Bueno, eta zelan gogoratzen dituzu txirrindularitzako momenturik onenak, adibidez? Gogorrak, baina azkenean gustoko egiten dezunean, ez? Betetzen zaitula, ez? Esate una sarna con gusto no pica, no? Oida. Eta zezan bihar nizun. Gogorrak zeba, asko entrenatu bihar zan, beti hor buru belarri, elikadura zaindu asko, danakin, Danak, adin hortan gaina horren umeek izan da, ez? Eta eman barrezun maila kirolean oso altua da, goi harrapatu zigun, Bartzelona 92eko momentua, preparazioa, eta garai hartan espainolak, selezioak ekarri zituen bi ruso, bat errepiderako eta bestea pistarako. Barcelona 92ko probak. Nuzte zukua nahiko. Jazta. Gio horrekin potolduko du, oso ondo. Eta entrenamentuak eta tipo ruso bizitu genitugun, nik urte terdi, ez nintzen iritsi Barcelona 92 korritzea, garai hartan. Zeatikan? Emakumean itzalako.
Benetan, Nik leheno gaur kontatu zen hogeita urte. 15 urte ondoren, ez emakumeak ginelako ez gintuzten eraman. Bi ginean. Eta Ope. zuten, 9, 10, 11 mutil beti. Hori polita baino igual momentu gatzena izango zen, no? Txarrenetako bat, Bai, ezta? bai. Zenba denbora entrenatu behar zen? Zuek pentsatzen duten, basi joan ztela, eta halako batian esan zizuen ez ez, o nola izan zen? Prestatzen ginen, gure entrenamentua zean goizeko 7 jaiki, Bai? tensioa, pultsua, pixua, eta juten ginean bizikletan, rodilloak ez dakit ezagutzen Bai. dezun, Bai, bizikleta jarri rodillo gainean, da rodillo ematen, Bueno, bai? mugikorretan, ez Bai. gaur egunean atzeko Vale. erantzita. Hori katalana mantendu bezala, ez da? Hori da. Han egiten genitugun, 30 minutu, errusoa ondoan, konometroakin, zenbat revoluzio eramaten genitugun, eta esprinakin, eta beroketa ondoren, genitugun gure eragiketak. Handikan, gozaldu, deskansatu pixka bat, eta errepidera. Eta gero, segun temporada ze ziklotan zegoen, neguan gimnasioa, piztina eta saunak eta lokak, eta udaran, ni pista modalidadean eta karreteran zana, Eta berriro hori dana, entrenamentua. 2 urte ontzinean, nola kudiatu zenun? Ia 2 urte. Eta nola Urte kudiatu zenun hori dana? Ikasketakin batea, lanakin, o nola Zer da moldatzen hori? zinean? Ez zion orduan. Orduan dana utzi genuen, Dana utzi hortako. Hortarako. Eta gero ez zizuen eraman. eta ez gintuzten eraman. Jode. Etxera etorri Ope. ginean egu berritako, eta antxe eskutiz bat bidali ziguten, esan ez, kanpoan zaude, ez da? Eta listo, nire burugortasun hortan esan nuen, jarraitu inbardet. Eta Espainiako txapelketa bat noa, eraman inbar naute olimpiadeta. Baina, gauzak organizatuta zituzten ez guk horritzeko, eta beraien emazteak eta beraien ondokoak gure partez eramateko. Nik hau orain esaten dut. Leheno ez da ezin esan, ez da? Ezin esan eta pentsatu... Eta igual kontuatu gabe, igual jundia hobiago dialako. Ez. Azkenean, Ai, ama, bi ai, neska ama. ginean, 16-17 urte, ia 2 urte buru belarri esan dizuen bezala entrenamentuak eginez, egunero. Eta kalean utzi zigutela, ez? 16 urtekin, 17kin, garaiaietan, ilusio horrekin, ez? Ilusio bat, zure hiriburuan, olimpiada batzuk, parte hartzeko aukerarekin, eta azkenean eslogana da, emakumea zinean, etzen un medaia seguro o diploma, eta kalean... Makatxiz, ama. Baina hori da saltu ingo lezenari da. du momentu politen eta, ez da? Horrek ze honak ekarri zu, aderibez, eukiko zenun... Badazkazu igual dominen bat, edo igual elkarla laguntasunak, edo... Gaur egunean juntatzen gea garaiaietan hemen inguruan bizigeanak hilero afarimoko bat egitea. Bizikleta asko jarduten gea, beraiek laguntzen didate gaur egunean oraindikan bizikletako historionekin nola egin, nola ez egin, Ainhoa Artola Zabaldakat buru belarri hortzen ere ondoan ere emakumen kontuak eta pixka bat, ikuspuntu desberdin hori aldatzeko, ez? Eta lana beraientzako egiteko aukera horrekin, ez? Eta egia da, gauza asko onak eman zizkigutela urte haiek, ez? Nik uste nire disiplina etxean, nire seme alaben eziketa, eta gero eman zidan aukera bidaiatzeko. Korritu behar genuen horrekin toki guztietara eramaten gintuzten. Eta bidaiatzeko gero eukitzen zenuten denbora pixka turismo pixkatiteko, edo bai, Ze tristeak, Batez. Ies egiten genuen. Ies egiten zenuten. Baino, utzi gabe, Azkenean, juten ginen egunak oso ziklo motzak ziran. Juten ginen 2-3 egun lehenago, mundiala korritu baino leheno, eta gero mundialan zeudenean bakoitzak bere modalitatea du, bere ordutegia. Eta, karo, beste guztia deskansatu inbarrezu, ezin zera jardun oinez, ibiltzen. Karo, eta lesionatzeko arriskua, eta parranda ez da pentsature, eta olakuak, ez da? Claro, bere gauza, eta orduan, segun ze hiriburutan geunden, eskapadatxo bat iten genuen, erosten genuen bertako, gustatzen zaizkigun gauzak, baina isilean batez ere, egunen bat, oarratxalden bat uste ziguten, baina gutxitan. Dana zan, konzentrazion, entrenamiento y competición. Katxiz, amar. Hoi da, buru belarri biltzea. Berrindu hori bildurri gabe, eman eurra, ingo deuna da, hoi bertara bota, krematu, eta guantxingo deuna da, dena prestakaunez, platera natu. Bueno, hemen indeuna da birrindu, nastu, irekin bat eman,
aparrak endu, eta gatzan puntua jarri. Eta listo dakau, plateraratzeko. Ingo deuna da, hemen txe, goiara pare bat jarriko ditugu, ez da? Indar berritzeko. Oh, zei txura eta zeu zei goxua, bai. Egia esan babarrun txurizego gauza jarradian, Gaina barazkitxokin hortxe, behingo deuna da. Hemen txe hau jarri, gainean tofu glaseatuak, 3-4 bat pusketa, zei txura hauek bai, Ai, ama. Bak, izure txian gaina olako jaki jaten nahiko saliak zeatela, ez da? Bueno, eskat. Seme alabak erakutsi digutela ustez gehien bat. Bai, Gorputzaldetikan era alde ateazian eta zaintza hori eta zarrenak karrera hasi zuenean, ez dakit, txekideekin ikasi zuen, baina veganoa egin zan urte askotan. Eta txikia, vegetariana. Ai, ama. Eta alde hortatikan, bere xarma dute elikagaian. Bikain. Bueno, ikusezu, hau pixkat harrapatu dut. Pixkatola lautanto gotarkutu gola, basterretikan. Eta indeu gaurkua. Baina, zure semi gustatzen zaion, iten dezuen etxian elkarrekin. Eta zu jarraitu txirrindularitza bultzatzen, goxatzen, da guri goxatu arazten. Eskerrik asko. Bueno, lagunak, bezarka da hondi bat, eta hemen gaude, ne guztiako platuan, bezarka da hondi bat eta bihar arte.